1900 urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan 9 aldian. Handia bazan ere azkarra ibilian, bueltakan zebilen joan da etorrian, ondarra harrotuaz murgiligarian, zorriak zeuzkan eta haiek botan aian. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila, arpoita dinamitak eta sokabila, aguro ekartzeko etzan jende hila. Postreinero joan zidan patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Atxaga eta Manterolarekin. Baliak egindako saltota marruak, ziran izugarri eta ikaratzekuak, atzera egin gabeango arriskuak, arkoiakin hil zuten ziran hanguak. Txalupa jiran da herrian balian, gizonek egin zuten bainaiko pelian, ikusi zuten ian hila edo itoa, legorretik anbazan bat atxaluan. Gerrilla marlodi, bustan palak lauzabal, albuetan palak bi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezela inzeuzkan ederbi. Gorputz ezan 1100 arruan, beste 200 mingainda tripa barruak, gutxi janaz etzegon batere galdua, tinako 6 pesetan izan zen saldua. Jarri detegilaren alden, aborrela ez bada jendiari galden, bihotz ez posturikan atsegintxu gaude, korabori jotarrak
esan beldur gabe.